Eta espazioan jantzia proposik gabe ibiliko bagina? Hau Sonia da, ordenagailu bidez egindako simulazio bat. 400 kilometroko altueran dagoen apartamentu xume batean bizi da programatuta, nazioarteko estazio espazialean. Sonia beste lan egun bati ekiteko prestatzen ari da. Zoritxarrez indar bortitz batek espazio jantzia jartzeko astirik gabe jaurti du kanpora, eta orain zer? Espazioan oso handia egiten du. 270 Celsius gradu 0 azpitik gutxi gora bera, eta jakina Soniak hotz pixka bat pasatuko du. Gainera hor kanpoan utxia perfektu bat dago. Hori delata, presio aldaketagatik Soniaren gorputza puztu egingo litzateke. Baina lasai, heluk eztan da egingota. Hori filmetan baino ez da gertatzen. Gainera, atmosferaren babesa ez duenez, Sonia eguzki erradiazio ultramoreen eraginpean egongo litzateke eta kiskalita amaituko luke. Baina espaziora jantzirik gabe irtetearen arazorik handiena oxigeno falta da noski. Izan ere, espazioan ezin da arnasarik hartu, eta 15 segundo aski dira bizia galtzeko. Orduan, Soniak baldu bizirik irteteko aukerarik. Bai noski, bulkadaren teorema aplikatuta. Baita Newtonen 3. legea ere. Hau da, akzio-erreakzioaren legea. Zorionez, Sonia ez da existitzen, simulazio bat besterik ez delako. Baina espazioan jantzia proposik gabe ibiltzeak kirol arriskutsua dela erakusteko balio digu.